Erantzueti doazen tipo makuak Nena ondo egiten dute lenda bizikua Hau inbirile, segurtasuna munduan Bere modu, bere ideia, bere ikuspuntua Handia izateko egin behar da Hau inbirile, perfekzioa arlo guztietan Bam, bam, bam Barararara Bam, bam, bam Bararara Instrumentu berri baten aurrian jartzia Adituak egiten dira 5 minututan Hau inbirile, abilezia, Geratu da ahots desafinatuan ilusioa Gitarra katxak betirako diskuan ustea Non prestatu gabe kontzertu bat egunian ematea Derrepente gelditu eta zerbait improvisatzia Burkina, Burkina, Zaldivia, Namibia, Sumaya, Zimbabwe, Burseko, Düsseldorf, Burundi, Burundi, Irazoki, Nagasaki, Zaldibar, Zanzibar, Sarasola, Urkina, Ona, Barkatu baina hori da nire eskola